elkarrekin hitzik trukatu gabe segida eman zioten ibilaldiari. Igoera agitzez eztiagoa zen mendi lepotik aurrera. Hain ezti, maldak beherase egiten baitzuen une batetik aintzina. Belarra urritu bezala nagusitu zen harria. Egi hertsiaren hasieran baratu ziren. Anderrek 250 metrokoa ez, 300 metroko erorikoa kalkulatu zuen alde batean zein bestean. Ez du merezi segitzea, Aitziberri. Arriskutsua izan liteke zorabiatu ezkero. Noiz ikusi nauzu zorabiaturik? Pasabidea, metro bat zabal ere etzen ertzaren erdian. Zangoak ez ezik, eskuak ere ezarri behar, euskarri bila, arrokaren gainean. Non eta nola, Anderren lehen metroetako kalaka. 3 urrats gabe isildu zen. Aitziber, zalu eta segur ari zen harrian, inoren jarraibideen beharrik gabe. Estu bai, larri ez. Tartea zabaltzen zen azken puskan, 2-3 metrotaraino. Oin utxei fidatzen ahal zitzaizkien berriz. Gailurrean urria zen zangoak segur tinkatzeko espazioa. Oskarbiak eta aizemeak areagotzen zuten ikuspegiaren postal kutsua. Anderrek eskuinaldeko amildegira atera zuen burua. Beherago, agitzez ere beherago, milioika hartxintxarretan zatikatzen eta desegiten zen arroka huts eta bakarra. Aingeru epeltzaren mendilloak idazlanaren pasartea izan dau. Elurraren izara erori da, zintzilik zegoen kableetatik, eta dena estali du. Ibili ezinik gabiltza, belaunak hartuta dituen izara honetan. Lo egiteko gogoa ematen digu, bere kotoizko hotzean kiribildurik lotzeko xuxurlatzen digu, taigabe. Izarrak ikusi beharko ditugu ostera, lo lasaian murgilduko bagara. Ertzetan gora, bizkarre zurdura osoa zenbatzen, gora eta gora joan oi gara. Malutak zerutik jaisten dira. Oherako pres dabilen erromesaren arima, erne dabil berriz. Eta ez dugu nahi, estalpe zuririk gure ahoa tapatzea. Asko gelditu dira, berorik ematen ez duen mendietako izaran. Itzarturik, hobeto egiten baitute amets. Juanra Madariagaren izozmendiak idazlanaren pasartea izan dau, eta Juanra eta Aingeru oraintxe izango dira hemen tranpaldoan, Miel Angel Elustondorekin solasean. Gozatu. Nik ez dut inoiz gutun zuririk jaso, liburu zuria bai, orrialdez betea eta letrarik gabekoa. Eta aste honetan justu jaso dut gutun bat. Ura ere zuria, baina ez letra zustua, eta honela dio. Euskal Herriaren jakintzan, azkuek jaso zuenez, ipuinak San Martinen estutasuna du izena. Eta honela hasten da. San Martin errementaria zen. Ben, kolpetxarren bat jo nonbait eta dioska hasi zen. Jainkoaren kontra, deaburrari oska. Eta oidenez, deaburua etorri, gure San Martin infernuko zulora eramateko asmotan. Eta oidenez, San Martin damutu. Eta hasi omen da San Martin aitzakia beti merkebila. Ernegatuta zeuelako ekin omen zion jainkoaren kontra. Etzela benetan ari.
Deabruak orduan gaizki esanen ordainetan, kristautasunaren misterioak esateko agindu omen zion. Eta deabruak errak bat. Eta santu, guztiz deboto naizen honek, nik lehenengo misterioa esan behar. Henry David Thoreau, filosofo eta idazlea, naturalistatzat jotzen dute. Amerikako estatu batuetan sortu zen 1817an. Iaz, 200 urte bete ziren haren jaiotzatik eta horregatik ospatzen dugu aurten gutun zuria haren omenetan. Ikasketak egina zen Harvard Unibertsitatean ordurako. Itzultzaile eta idazle izan zen. Poesia idatzi zuen, saiakerak, autobiografia. Hala ere 2 liburu ditu Gallen. Walden izenekoa, natura inguruan bakarraldian bizitzari buruzkoa, eta desobedientzia zibila. Estatu bidegabe baten aurrean, desobedientziara jotzeko argumentazioa biltzen duen saiakera. Thoreau, 1872an hiltzen, jaio zen herrian bertan, 54 urte zituela, ezkongabe eta tuberkulosiak jota. Aingeru Epaltza berriz, Aingeru Epaltza Ruiz de Alda, Iruñean jaio zen 1960an. Kazetaritza ikasketak egin zituen eta kazetari jardun zuen, eta gaur egun ere kazetari kolaboratzen jarduten du hainbat hedabidetan. Hala ere, itzultzaile lanetan ari da Nafarroako gobernuarentzat aspaldi, 1980etik. Gurean, idazle da gauza guztien gainetik. Sasiak ere begiak baditik idatzi zuen 85ean eta arrezkero etorri dira Uruerrak, Tigre izan, Rock and Roll, trilogia handi bat, Mailuaren odola, izan bai nintzen Nafarroako errege eta gure Jerusalem galdua izenekoak biltzen dituena, eta narrazio bildumak ere baditu, Garretatik irauzitakoak, Lastosua eta iazko udazkenean plazaratu zuen Mendilloak liburua, aste honetan bertan kritika saria jaso duena. Juanra berriz, Juanra Madariaga abaitua, Bilbotarra duzue, 1972an jaioa, Euskal Filologia ikasia, irakasle izana eta gaur egun nontzeberri.com atarian ari da lanean. Olerkari da, Juanra. Imentzioaren pergamoak argitaratu zuen lehendabiziko 89an, eta arrezkero datoz, galera errepikatuak, itxasontziak ozeanotan bezala, elaien ausardia, argia sortzen den izartegia, amodioa batzuetan, eta azkenekoak aipatzearen izozmendiak, erorien logika, denak poesia liburuak, eta orain dela 3 urte argitaratu zuen, eta gaur egun ona ekarri dugun espedizioa, mendi ororen pisua. Juanraren izena, Bizkaiko idazleen zerrendan ageri da, eta ez dakit hori baino importanteago zote den, Bilbotar ospetsuen zerrendan. Eta lehenbiziko erranda, bigarrena dator. Deabruak errak bi. Juanra. Behin galdu nintzen. Ez dut ondo gogoratzen zein zen hiria, ez eta zehazki zenbat urte nituen ere, 12 bat agian. Zaltokan indoan, arlauza, burua altxatu barik. Gurasoak nonbait, elkarri mokoka zijoazelarik, eskaparati bati begia lotu, eta nik niri bideari jarraitu nion, arlauza, bat zuri, besteak horri, jauzika. Halako batean mundu arroz batean sentitu nintzen, etxean ez bezala. Ez hitzaidan hala ere inolako alarmarik piztu. Apopilo giunden pentzioaren izena, erasgo muntatzen duenez, edo zein amaren itxura zuen lehen emakumeari, aneto pentzioa non zegoen galdetu nion. Galdu egin zara? Galduaren aurpegia nuen nonbait. Ez,
erantzun nion lakonikoki. Kaleetako geometria kurritu nuen emakume anonimoak adierazi zidan lekuraino, Anetoa hor zegoen. Atean lotu nintzen, gurasoen zain. Agertu zirenean, amak asken metroetan egin zuen korrikaldiak dardarazi ninduen. Artean ez nuen inoiz ama karraderan ikusi. Aita lasaiago mugitzen zen beti. Estu bezarkatu ninduen lehenak eta ezen berbazko lintxamendurik, bigarrenaren partetik. Galdu egin zara, berak ere. Ez, erantzun nuen bigarrenez. Arrezkero ez naiz inoiz eta inon berriz galdu. Hau da, galdu aditzak duen ez zan nahi esplizituan. Hau da, berdin zait non nagoen. Ez dakit nola galdu naitekeen. Baina sasoi hartan aldiz burua galdu nuen instan batez, kalentura nuen gau batean gertatu zitzaidan. Lehen loalditik izerditan esnatu nintzen gelako ilunpean nengoen. Iluntasuna galaxiaren espazioa iruditu zitzaidan. Bat-batean munduaren amaieran pentsatu nuen lurra desagertuz gero beste ezer egon ezean zer izango zen nitaz. Gurasoak hil egingo zirela eta infinitu beltz horretan irauterik ez legokeela dena ustasuna zela, ezereza. Ezerezaren kontzeptua asimilatu nuen ziplo. Une klaustrofoidikoan amari deika hasi nintzaion, etortzeko mesedez, etortzeko. Estu bezarkatu ninduen berriz. Ez dut zuek hiltzerik nahi, esaten nion malkotan. Ez gara hilko, lastana. Hil ziren, zahartu barik. Galerak hortik aurrera etorri ziren bestelakoak. Beste inoiz, edozein amaren itxura zuen emakumezkoarekin amets egin dut. Nire amak non nengoen galdetzen zion eta nik espazio definigaiz batetik, eszena horren aurrean, hemen esaten nion txilioka. Toki ilun askotan klaustrofobia sentitu izan dut beti eta fobia horri, kriptofobia ere gehitu zaio. Hau da, toki estu eta txikiak ez ditut jasaten. Absurdua eman dezakeen arren, ezerezaren kontrako antidotoa behar dut. Espazioa, dimentzioak, alturak, finean, distantziak. Luze laburren bilaketa horrek, Aneto pentsiora bezala, mendietara eraman ninduen behin. Eta ez dut, bide hori abandonatu. Entzun dugu, Juanra, bere klaustrofobiak eta bere kriptofobiak toki estu eta txikiak ez dituela jasaten, aingeru zer ez duzu jasaten, edo zergatik mendira? Nik uste dut mendira, kasu honetan gainera liburu honekin batez ere arnaz bila joan naizela. Azken batez mendira denok joaten gara arnasa, birikak, auspoak, zera airez beterik eta behar izate ditugulako. Eta igual egunerokoak eta aire nahikoa ematen ez digulako. Eta mendira arnaz bila, eta baita arnaz literario bila. Arnaz literario bila ere bai. Hala ere nola zaletu zinen mendira? Bueno, ni mendira zaletu nintzen kasualitatez. Nik 13 urte nituela, momentu horretan ikastetxean, halako mendi talde bat sortu zuten abadeek, apezek, eta gurasoi, nik uste dut, ez dakit, 13 urte nituen, eta igual galbidetatik edo urrundu nahian bultzatu nindutela mendi talde hortara, eta haiek konturatu barik galbidea mantziaten, galtzeko bidea. Hori da, mendia galbide duzu. Mendidea, zuzen ere galbidea da batez ere. Zera, zure liburuan, Mendijoak liburuak, badakar aipu bat, hasteko, eta Alexei Bolotov agintzen du aipuaren egile. Eta begiratu behar izan duten nortzen delako Alexei Bolotov hori, eta nik irakurri dudanez, alpinista errusiarra zen, 1963 jaio zen, eta
2013an hil, maiatzaren 15ean. 11.000 igotakoa zen, eta tartean 2008an esate baterako Iruñeko Iñaki Otxoa Deholtza Anapurnatik bizirik erreskatatzen saiatu zen mendizaleetakoa izan zen. Ez zuten lortu Iñaki Otxoa Deholtza bizirik salbatzea jakina. 2013an esan dudanez hiltzen, Everest igotzen ari zela istripuz hila. Soka utzi zitzaion eta 300 metrotan behera amildu zen. Bolotovek, aingeruk ekarri duen Bolotoven aipua irakurriko dizuet. Mendiak berak bakarrik ez du ezer esaten. Harri eta izotz besterik ez da. Bizia gizakiak ematen dio, gora igo eta hangoa kontatzen duen momentuan. Zergatik aipu horixe, aingeru? Hain zuzen ere, zera, liburu honetan hor dago mendia, baina mendia neurri handi batean zenatoki bada. Zenatoki bada, ara eta nik batez ere kontatzen dudana da, han ibiltzen diren jendeen bizikizunak. Han ibiltzen diren jendeak, jakina motxila, eramaten dutelakoz, motxila maiz gauza pila batez beterik. Azken batez, ara joaten den, edo mendira joaten den pertsona bakoitzak bere motxila eramaten du bizkarrean, eta bere bizitza ere eramaten du bizkarrean. Eta nik azken batez motxila horren barrenean da ona kontatu nahi izaten du. Oso ongi. Zera, Bolotov aipatu dugunez, Juanrak, zuk ezagutu zenuen zera Bolotov? Bai, bueno, kurioso da, baina 2013an justu ni Everesteko akamamento nagusian nengoen. Everest ondoko mendia da Lotze, eta hor saiatzen ari ginen, Juan Carlos Tamayo, Alex Txikon eta Irurok. Eta Alezeirekin zijoan Denis Ubrutko, oso mendizale ikaragarrien dira, askotan egon da hemen Euskal Herrian, beraekin afaldu du, oso mutil jatorra, baina ikaragarrizko indarra duena. Eta, bueno, hauek biok egin nahi zuten hegoekialdeko horma, Everesteko horma, behin Britaniarrek zabaldutako linea, ondoko linea bat, zabalduta egin nahi zuten biok biotara, inoiz egin etzena. Gu iritsi orduko ja nahiko aklimatatuta zeuden, eta tontorrera joateko prest, eta orduan, bueno, goratzen dut behin antxegin biltzala, bigarren edo hirugarren kampamento aklimatatzen, eurak ja itxaroten pixka eta bez seguraldi hona noiz egingo zuen, da noiz etorriko zain, da, bueno, inguruko hormetan eskalatzen, ez zeukaten baimenik eskalatzeko inguru mendietan, baina, bueno, nahiko bazapiztiak ziren, eta joan ziren eskalatzera, eta halako largo batean, Alexei zijoan bigarrenez, laban egin zuen, eta jaustean harri batek moztu zuen zoka. Orduan 3 metroko erorikoa izan zuen, eta bertan seko hil zen. Eta goratzen du bigarren kapamentoa egin dela, bueno, zurrumurroa berehala iritsi zen gora, xerpen bidez, eta esaten zuten Alex hilda. Eta txikon horti zebilen, ez dakik non zebilen, edo hirugarrenean, begarrenean, edo bidean, eta kriston susto hartu genuen, txikon zela pentsatutokoan. Hala eta guztiz ere, kristonpen hartu genuen, ze Alexei, elkartzen nintzen bereekin atzaldetan tea hartzeko oso persona isila zen, zukera gazan duzu, ez da gizin 8.000 zituen, baina eta guztiz ere oso persona humila, lasaia, eta goratzeu behin, kanpo basetik hurbil dagoen etxalde batera hurbildu ginen, kanpo basetik pixkat ateatzeko itogarri suertatzen den batzutan kanpo basetik ateatzeko, eta joan ginen gora sep izeneko toki batera, eta nengoela agertu zan bera. Dombra, Alexei, etorri eta te bat hartuko diagu, eta jezarri zen lasai, ez nikon behidatuko zaitu, ez nikon behidatuko zaitu, eta, egon ginen igual ordu lorden bat, burrukan aber nok pagatuko zuen te dontzu hori, ez da? Eta azkenan, nik pagatu nituen teak, baina ala duziz ere, bea atzetik joan zan, eta gaieta batzuk ere erosi dituen, gaieta jateko, eta ekaragarri mutil ona zen, eta sekulako disgustatu genen. Izan ere, bera hil eta handik astebetera ospain genuen mendi horretatik. Ez dakita, morala hulduta, edo batzutan olako zeak eta... Konturatzen zara, zuek zuen iztegi hori egon mendialdeko lerroa eta bestelako horiek gu mendira joaten garenean
eguneokoa, baina asteburuko bota jantzi eta joaten gara mendira. Zuek berriz ibiltzen duzuelako arista eta besteko mendi guretzat, oinezko ontzat oso mendizaletasun arraroa da, berezia, ez ezaguna. Nik adiez, mendioetan, liburu honetan kapitulo bat dedikatu diot, delineazioari edo delineantea naizelakoan batzutan, ez da? Ze argazki asko ikuste ditu danen, edo horrez aurre mendi bat daukadanean, beti figatzen naiz, beti trazatu egiten dute, trazatzen saiatzen naiz linea bat puntara iristeko. Alizan ezkero, inok zapaldu ez duen edo inok egin ez duen linea bat, ez da? Eta lehen komentatzen egon gara, ez da? Ikusi dugu argazki bat, eta behitu zea izotzezko malda hori ze politalizateke hortik igotzea, ez da? Hau da, bestelako ikuspegiak izate ditugu mendiarekiko, mendiaren geometria pixkataz aztertu ezkero. Eta hori ederra da, eta askoz ederragoa adibidez, Deniz Zubrukorekin inoiz komentatu dut, badaukat linea bat Gasenbrun bigarrenean etapeak, non, erakutsi dazu, igual linea bera data, eta inoiz koinziditu dugu linea horietan, ez da? Hau da, delineazio hipotetiko horretan polita da ere mendizaleak elkartzea. Zurean bada, aingeru, zurean bada delineaziorik, zurea da motxila hartu eta mendira abilatzea. Nolakoa da zure mendizaletasuna? Nik ez dakit, nire mendizaletasuna diferentea da. Ni ez dakit txekoagoa naiz. Ni gutxiagotan edo gitxiagotan ez dakit irten dute Euskal Herritik, Pirineotara bai. Hori jaia Pirineoa da ez dakit etxean egonen banitz bezala. Baina gero, noizbait Alpetara, noizbait, alako behin handetan, pare bat aldiz atalasen, baina, nik normalean egiten dudan, edo nire mendizaletasuna da, zera etxean goizik, larun batean, edo zapatuan, goizeko 8:00 etxetik ateratzen dena, eta batzutan, huerdirako, bueltan dabilena. Egin daitezke egun osoko zera ibilaldiak, egin daitezke asteburu osokoak edo astebetekoak. Nire mendizaletasuna eta hemen kontatzen dudana, nire ipuinetara eta nire liburutara ekartzen dudana, da normalean, hemen edozein bilbotarrek, ez dakit pagasarrira edo joaten denean, edo ez dakit hartxandara joaten denean, edo hartxandaia domestikatu egia ez ote den, ez? Baina, bertzal, gorbeira. Baina, gisa hortako mendizaletasuna. Azken batez, niri paisajea interesatzen zait, baina askoz ere gehiago interesatzen zait paisaje horretara joaten den jendeak buru barrenean zer daukan, edo ze harreman daukan berarekin daukanarekin, edo ze harreman daukan etxean utzi duenarekin. Orduan, niri mota horretako historioak, ez dira, ez dakit batzuk, horrekin behar bada ezin daiteke epopeiarik egin, baina badute bere epika txiki bat, ez? Azken baten duk uste dut gaur egungo eta batgarren gizon emakume urbanitari benetan gelditzen zaion epika bakarra, ez dakit pagasarrira joateak epika berein baduen, baina behar bada badu. Azken batez, abentura bat edo, zelan baiteko abentura bat bizitzeko modu bakarra, mendira, asteburu pasa, goiz pasa, ateratzea da, noizbait egun hauetan ez da komentatu izan dut. Gaur egun ezin gaitezke ternuara joan, 2 urteko bidai batean balearen bila joan. Baina, behar bada Gorbeira bai joan gaitezkela edo Izabara asteburu pasa. Dudarik ez. Eta horrek ere badu, bere historioa. Bere epikatxoa. Eta Deabruak errakiru. Errakiru esan zuen. Aingeru. Anoraka eskuartean zuela atera zen autotik. Horren premiarik etzen. Bederatziak, joberriak zituen. Pixka bat berago, Elizako eskildorreak, eta jadanik nabari zen egun beroa helduzela. Apirilgo izeko eguzkiak emekiro zerabiltzan bazter atzarri berriak. Eta postaleko paisaia eraikitzen, Ibarra mendebaldetik zedarritzen zuen mendi bizkar gaitzean. Herriskatik kasko garaieneraino 1000 metro.
Pirineotan bezain besteko desnibela. Beherean, mendimazela, pentzez eta aristi eta gaztainadi txikiz pikardatua. Gorago, mailoa. Pago oraino ostoberritu gabeen artean, aldi handi batean azpian erroitza zuena. Oso mendi ederrak daude munduan. Zorrotzak direnak izaten dira sigraragarrienak, baina edertasunaren kontuan denak balio du. Xiblin, Artezon Raju, Mustak Dorrea, Kantengri, Manaslu, Yerupaja, Matenjor, Erebus, Nandadebi, Txomolonzo, Amadablan, Giantxunkang, Machapuchare, Daulagiri, Alpamayo, Masenbrun. Gaur alde batean Xixapagma zegoen, eta beste aldean zorrotz horietariko asko. Atzapar zuriak bezala zeru moreari mehatxuka ia, orain leba, orain bare. Ez dut uste mendiak gaiztoak direnik, baina batzuek itxura hori islatu nahi dutela begitantzen zait. Orduan, aingeru etxeko aldeko mendietan, Pirineoetan, naiz eta urrunago ere bai, eta aldiz, zera Juanra, 8.000koetan edo altura handi horietan. Orduan, zuen mendizaletasuna bai, baina ezberdinak dira. Bai, garbi dago, menditzaletasunean ere, bizitzaren bertzea lor batzuetan bezala, tamainak importantea izaten dira. Baina, nik uste funtsean, bizitzaren bertzea lor horietan bezala, bizikizunak oso berdintsuak izaten direla. Eta izaten diren sentsazioak oso berdintsuak izaten dira. Nik uste dut, nik kazetari bati, gainera mendizali, malaiistaekin eta maiz zibiltzen zen kazetari bati, nik haitu nion, hain zuzen ere, Otxoa de Holtzaren lagun mina zen, eta honek gerratan zuen nola, miretxirik gelditzen zen, Iñaki, Otxoa de Holtza, Iruñera itzultzen zen aldiro, Himalaiatik etorrita, irribarreak irauten zion 6 hilabete edo 8 hilabete. Bueno, ez dakit, ni Aralarrea baldin banoa, irribarreak egun bete bentsat iraun egiten dit. Orduan, nik orduan behar izaten dut berehala, Aralarrera, edo Pirineotara, edo dena delakora itzuli, irribarreak iraun dezitezadan. Bueno, nik uste dut... Eta nahiz altura ezberdinetan izan, nik uste dut beti partekatzen dugula dimentzioarekiko lilura, ezta? Ateatzen zara eta dana da ikaragarri handi, dana da ikaragarri eder, ikaragarritasunak ere neurriak ditu, baina neurri horiek antzekoak izaten dira, eta nik uste horrek da liluratzen gaituen. Zu, hemengo mendi txikietara joaten zara, Juanra? Bai, nola ez, igandero gainera. Igande honetan alizen ezkero, nire tontorrak uste dituela 627 metro. Zoragarria. Gainera, nik uste momentu batzutan, ez dakit, goratzen zareneko sentsazio hori, ez? Ja, ez zara, beste gabe, ez dakit, alako egoera batera llegatzen zara, eta ikusten duzunak, eta sentitzen ari zaren betekadak hainbeste eramaten zaitu gora. Nik behin baina hauetan pentsatu izan dut, ez? Zer izanen den lotzeren, paretaren ondoan egotea, ez? Amadablan alde batean duzula, Everest beste aldean duzula, hori nik egun bataz nik sentitu nahi nuke, nik ez dut uste ja adinean honik 8.000ko batera egotzeko. Baina nik bai sentitu nahiko nuke haunditasun hori, sentsazio hori. Non nauen, zer den inguruan daukadana. Ez dakit, nik uste dut bakarrik sentsazio horrekin novela oso bat idadezakezula, edo horrek ematen alditzula, novela bat idazteko. Igual sentsaziorik behinena da konturatzea 6 txikia garen. 6 txikia, hori da. Eta gure txikitasuna zohartzen gara. Hemen igual, bularra batea eta ibiltzen gara batzutan, ez da, han 6 txikia garen. Ze gauza zinbirrikia eta esteuza. Oso esteuza gara. Hain ez duzak ere. Eta deabruak errak lau. Eta Juarrak irakurri duen pasartean bukaera. Horrela esan du.
Ez dut uste mendiak gaiztuak direnik, baina batzuek itxura hori islatu nahi dutela begitantzen zait. Behar bada ez dira gaiztuak mendiak, baina zenbat hildako mendiletan, eta zenbat hildako zure lanean, eta baita Aingeruren liburuan ere. Eta ez dira gaiztuak mendiak. Ez dakit, kuriosoa da mendiarena, ez da? Bizitza ematen diguna, bizitza kentzen digu. Mendiarekiko, bai, eta gero bada, bertze puntu bat, nire liburuan zergatik, nik ere, hau da, mendiak arriskua badu, bizitzeak ere arriskua du, hori ala da, baina gero ere eriotza oso literarioa da. Eriotza batzutan bizitza baina literarioa da. Ez dakiz zergatik, behar bada bizitzeko eriotza behar dugulako, ondoan. Eta orduan, badu erakarmen hori ere. Behar bada, igual, mendiak arriskurik bat ere ezpalu, behar bada ezkintuzken enbertze erakarriko. Nik uste dut baduela zerbait. Hori gertatzen da arrisku pikin bat daukaten kirolekin, ez da nik ere eskalada egiten dut. Eta eskaladak ematen didan, ez dakit, drogarik importantena edo politena da, zailtasunaren aurrean nola antolatzen dudan nire indarra eta nola kontrolatzen dudan beldurra. Beldurra sentitzean ikusten oso importantea dela. Beldurra ez da bilakatu behar inoiz paniko. Paniko sentitu zunean horrek esan edu deskontrolean zaudela. Baina beldurra izatea nik uste oso importantea dela. Eta ni olako mendi altuetara joaten naizenean, espentza joaten naizenik, hau egin da ziok eta eskebak eba. Beldurrez noa eta apaltasunez urbiltzen naiz eta gero daukadan esperientziatik tiraka ere garaile edo galtzaile ateratzen zara, baina saiatzen naiz galtzaile ateratzen noski, niretzak galerarik latzen izan horretzatek ez etortzea, askori gertatu zaie, baina beste askori ez zaie gertatu eta bueltatzen gara irribarre bete eta bizigarriz beteta. Zer gogoan etorri zait, eriotza-zari eta beti rekurrentea da, William Douglasek gazte Bizkaian egin zuen egonaldian, aulestian, Muerte Murelaga libura idatzi zuen, 60ko hamarkadaren erdialdera, eta liburu horrek badu sarredan aiputxiki bat, eta esaten du, badu loturarik Thomas Mannen Eriotza Venezian liburarekin, aipurrek horrelaxe dio, eriotza are gehiago da bizirik gelditzen direnena hildakoena baino. Alegia, zuek bazoazte arrisku horretara, zenbaitetan arrisku gorrira, eta etxean gelditzen direnak? Etxean gelditzen direnen beldurra, nik uste dela mendizalearen edo mendiloaren ez dakit, batzutan balazta, brida, eta batzutan etxairik handiena, hariri horik handiena. Batzutan, oso, gogorra delako, ez dakit, baina bada, ikusi, duela 3 aste, zera aritu nintzen, eskiatzera joan nintzen, eta kasualitatez, topatu ginen, zera anaia eta biok, duela 4 edo 5 urte, zera mendi eskia egiten ari zela, elurrolde batek harrapatuta hiltzen mendizale baten alarguntxarekin, emakumearekin. Eta aritu ginen, zera berearekin, gainera, istripu hortan hiltzen bere honen senarra, senarraen anaia eta koinatua. Izan zen benetan kolaradan, hor Pirineotan, eta benetan tragedia bat izan zen, tragedia familiar bat, batean, familia bat gelditu zelakoz, gizonik gabe. Alas izan zen. 3 lagunak eta 3 hil zirelakoz. Eta honek kontatzen zuen,
Ugaritu ginen, anaia eta biok, eta, bueno, gure artean ere, ia fokak noiz hartuko genituen, mendi eskia eitera joateko. Eta orduan, igual, momentu batez despistatu ginen, eta antzizitza egun, ondoan genuen emakumeak, hain zuzen ere, senarra galdua zuela, senarra, eta bikoinatuak galduak zitula, zera, hain zuzen ere, mendi eskia egiten aizela. Eta orduan, bota zegun, istripua izan zen urtarrilaren 8 batean. Eta orduan, bai, nik baditut etxean mendi eskirako, eski batzuk erabili ez ditudanak. Ze niri erregeek, ekarri zizkidaten urtarrilaren 6an, eta 2 egun geroago, hile egin zen ere senarra. Eta ez ditut erabili, nahi sekula santan, mendi eskia itera atera. Eta, momentu batez, minutu erdi batez ezkenuen deutxerran, baina igual alako guren batean erabiliko ditut. Santzen. Bai? Eta, bueno, ez dakit. Hortik behar bada ipuin bat eginen dute. Seguro. Horra zera, hainbeste eriotza, zure liburuan hainbesteko eriotza eta zenbait eriotza, bueno, Alexei Bolotofen esataterako bertara bizi izan zen nuena, eta hemen gelditzen direnengan horrek zer eragindu? Bueno, batzutan hor, ez dakit, psikologia erina egiten dugu, ez da? Batzutan, ni beti zehatzen nahi zolako espedizio bidaia edo eskalada batetik bueltan, beti trasladatzen dizkien nire sensazio politak, nire sensazio bizigarriak, ez da? Ze ondo pasatu dudan, eta ze bizi izan dudan, zer ikusi dudan, batzutan izan dira, bueno, bale, nahiko, ez kontatuen beste, baina saiatzen, behin egon nintzenetan, Katmanduko kaleetan ikusi nuen, eta aproximazio horretan ikusi dituen behi batzuk, jako ez da gize, eta juntau nintzen hango, txapa ematen dira, ez da? Bizi izan dakoaz, kontatzen dizkiet bizi izan dako arriskuak ere, nola ez, lurrolde bat pasatu zen ondotik, edo uiaia jausten naiz, zera baten, pitzadura baten, baina, bueno, ezan gertatu, eta bestia, ez da, ez dut gezurrik esaten horretan. Eure badakite nora noan, baina badakite zelan bizi izaten dudan mundu hori, ez da. Horretan. Eta deabruak errak 5. Dakizuenez, Gutun Zuriaren aurtengo leloan agerira naturara itzuli. Naturara itzuli, bada hor konstatazio bat alegia, naturatik aparte garela. Ezkara izadiarekin harremanetan bizi. Eta Henry David Thoreau, gidari harturik abiltzala, ark zabaldu zuen, urratu zuen bideari, nature writing esaten zaio, edo naturaren gainean idazteko korrontea sortu zuela esaten da. Eta ni jakin nahiko nuke zuen lanean, Aingeru eta Juanra zuen lanean, zer den lehenago, literatura ala natura. Naturaz idatzi nahi duzuen, ala literatura egin nahi duzuen, eta naturaz baliatzen zareten, lehen Aingeru zerbait aurredatu digu, natura aitzakia da, akretzo bat da hor dagoena, edo nola bizi duzuen egoera hori. Eta horretarako pasarte bana lehitzeko eskatuko dizuet favorez. Juanra? Ni. Egun ximela izan da apartekorik ez siesta egin dut, amets inutilak, azidoak, ikonografia ulergaitzarekin. Jendeak batez ere, edo bataz beste, 1970 amets baino gehiago egiten ditu urtero. Zenbat amesteke oraino. Idatzi egingo nuke, baina haizeak atzamarrak gehiegi osten dizkit. Burua loarazi. Atzamarrak estutzen, barkatu. Atzamarrak estutzen ditut min kartoizkoa sentitzeraino eta horrela idazten dut zatika arnazteztuka, baina gero, nire baitako indar igiarazlea ere aitzen da, dena agitzez hotzago bilarakariz.
behar dudan basoditalazioa desdoituz. Aspaldidanik izan dut mendirako zaletasuna. Nik uste dut literaturak eskatzen didan aleginaren kontrapuntua dela mendia niretzat. Lagungarria ere bada. Liburu honitz mamitu izan ditut mendian gora ari naizela. Sarritan, mendira adiskideekin joan da ere, une batean bakarrik zoazela iduri du. Orduan zure baitara biltzen hasten zara. Buruan dudana liburu bat bada, garuna horren inguruan aritzen zait gira bueltaka. Zangoak bide berriak urratzen ari diren bitartean, garunak ere bide berriak urratzen ditu. Idaztea ere mendia bezain obsesibo duzue? Biak dituzue obsesio? Nik ez. Nik mendia obsesiboagoki. Idaztea baino? Bai. Idazle gizan, beti esate dut Inigo Aranbarri behin irakatzi zidan adjektibo baten bidez, ni aldenkaria naiza, haude, aldenean idazten dut, ez da? Aldenean idazten dut. Baina mendia netzako da asteburuko kontu bat, izan behar da asteburuko kontua, eta denbora libre izan ezkero astean zehar ere, mendia bizikleta hartu edo korrika edo beti espazio natural horretan, bai. Hala ere zera gogorra egin zait, zuen mendian altuera handieretan idatzi nahi, baina ezin. Bai, batzutan beti eramateu diario bat, egunkaria olako espediziotara, eta normalean bakarrik goiko bueltetatik beherantzan noala edo berriz oinarrizko kampamentuan hauela idazten dut sentitu izan dakoa edo bizi izan dakoa. Goian inoiz saiatu naiz, eramango ditu paperak, eta boligraforik ezin duzu eraman, zeka izostu egiten zaizu, orduan lapitza eraman behar dut. Eta batzutan gertatu zait lapitzez idatzika oto kontuak, humedadearekin, eta igual lurra eta bestia dana zabalduta, dana, zera, nola esaten da, diluituta bezala, eta orduan ezin irakurri, eta ostras, astu zait idatzi nuena, eta kaosa. Orduan normalean behan idatzi ditu, eta batez ere gero bueltan, etxera bueltan apuntatutakoa pixkaia zabaltzen dut, edo... Zera, zuk esan duzu, kutsugara esan diguzu nola ibiltzen dituzun gauzak buruan, jakinak gero etxean idazten dituzula. Zure inguruko mendizalek idazten dute, edo hori baino errazago, irakurtzen dute? Batek bai. Batek bai. Batek bai. Baina, hemen, eta zapalduko diat geroko galdera. Aurrera. Karrikan nabiltzenek ere irakurtzen dute? Kalean, ibiltzen diren, horiek irakurtzen dute, nik ezagutzen ditut, irakurtzen duten mendizaleak, baina nik ez dut uste alde handirik badago? Ez dakit alde handirik dagoen, edo bataz bestekotik urrun dagoen irakurtzaletasuna, edo ez dakit, ez nuke... Nik noiz emeka, niri gustatzen zaita adibidez, Pirinotako refugio batera lehatzea udan, eta batean ikusten duzunean, batez ere refugio frantsesetan, ikusten errezagoa dela, batean ikusten duzunean jendea irakurtzen kanpoan. Sekulako eguzkiarekin, arratsaldeko 6ak, aileatu berriak dira, aldatu indira, eta zerein eta motxilatik liburu bat hartu, eta batzutan baita liburu elektroniko bat ere, gainera harina hua eta erretuzu. Hor daukak. Orduan, baten batzuek irakurtzen dut. Orduan, hori ikusi egiten da, autobusian edo ikusten den bezala, edo hemen Bilbon metroan ikusten alden bezala. Bai, badira. Badira. Izan, badira. Zera, Everest eta mendia handi hori, Himalayan da ikusten da jendea irakurtzen? Bai, niri askotan gertatu zait, Bizpahiru liburura, normalean beti emate dute poesia liburu bat, beste narrazio euskeraz, gaztelaniaz, Hirusparo liburu eramate ditut, elektronikoak ez ezki bate gustatzen, orduan, Pizuzkoak eramate ditut, oinarrizko kapamenduraino. Eta inoiz edo gertatu zait, zer ekarri duzu? Ekarri duzu, gero trukatu egingo dugu, eta bai, igual, espero ez dituzun edo preparatu ez dituzun irakurraldiak izate dituzu, sorpresak, politak. Aste honetan bertan jaso dut zera Sarrion Handiari egindako azkenengo elkarrizketetako bat,
Eta elkarrizketaren amairen gogoratzen dut, esaten duela, borroka galdua da, beste borroka galdu bat gehiago, baina ematen du kontseilua eta esaten du, oheratu zaitez liburu on batekin. Eta bestela, oheratu zaitez liburu on bat irakurri duen norbaitekin. Ez dago eze. Errak eta deaburrak errak 6, baina 6. errana epailearen aginduz bertan behera utziko dugu. Errak 7, eta ordu guain geru. Aitaren eta Osaba Ibrahimen artean jarri nintzen Abdelatifen esprinterrean. Osaba Ibrahimek sukaldean eta zamariekin laguntzen zion, aita bezeroekin kanpora ateratzen zelarik. Arratzak zijoazen furgonetako atzeko jarlekuetan. Arrun tumore honez ematen zuten denek, irriz eta. Zapidun gizonak segitzen zuen tira ala argazkiak ateratzen. Abdelatifek musika jarri zuen furgonetan. Barbapapa. Gustatzen zitzedan barbapapa. Baina ez zahari bezain bat. Esiak aldiz gorroto zuen. Gizalegeari irain egiten ziola esaten zuen. Amarekin ados. Aitaren aurpegian ere ikusi nuen etzegoela oso konten Abdelatifen aukerarekin, baina isilik gelditu zen. Atzerritarrak berehala abiatu ziren kantan. Huile, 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 errepikatzen zuten, gure irakasle lasaini lotxarazi izanen zuen ebakeraz. Lepoa bihurtu nuen ikuskizuna ez galtzeko, eta nire begiek topo egin zuten emakume ilemots horiarenekin. Haren begikliskak aurpegi mazelak xutu zizkidan berriz. Eguerdian bazkaltzeko gelditu ginen, bero izugarria egiten zuen, eta etzen mendirik ikusten herriaren inguruan, hautsa eta palmondo zeiztrin batzuk baizik ez. Lehen aldia nuen etxetik gain urron. Aita, darilaz mintzatu zen, jatetxeko nagusiarekin, arabiera zalegia. Guri lauko mai bat erakutsi zigun, sukaldetik gertu, eta segitzeko keinua egin zien arrotzei. Aita, haiekin zoala ikusita, ni ere bildu nintzaien. Lokalak, bazuen jantoki bat kanpoaldean, igerileku eta guzti. Arrotzak putzuaren ondoan egokitu zituzten, guardasola handi baten itzalpean. Ururdinean itxutu ziren nire begiak. Artean igerilekurik ikusi gabean nintzen, telebistan espazan. Imlilen mutilok erreka erabiltzen dugudan. Aleia bat esan orduko, bi emakumeek eta gizonetariko batek beren arropak erantzi zituzten iji eta aja. Lotxariak estaltzeko ezinbestekoa zena, besterik ez zuten barkatu beren soinetan. Zipristina nire ganaino aliatu zen, haien gorputza uretan ondoratzean. Emakume hile horiak, igerian, dida egin zuen igerilekuko mutur batetik bestera. Ubera apartxua utzirik bere gibelera. Abia puntura itzultzean burua atera zuen esku batekin eutxita. Bestearekin uretarako gonbita egin zidan. Aksim, nire izena haren hauan, txundigarria egin zitzaidan. Aita etzen nire ondotik mugitu. Esanen nuke azken minutuan haren begiak nireak bezain josirik egonak zirela igerilekura. Baimen eske begiratu nian. Urdin horretan murgildu. Besterik nuen nahi une horretan. Aitak ezezkoa egin zidan buruarekin. Eta Juanrari berriz eskatuko diogu bere liburu horretan ageri diren poemak irakortzeko, bera poeta izaki. Liburu hainbat poema argitaratu ditut edo atera ditut, baina kasu honetan D letras hasten diren bi gairi buruz idatzi nituen poema bi. Bata da desamparoa eta bestea distantziak. Desamparoa. Etxea handiegi gelditu da. Batzuetan geletan galtzen naiz. Denbora gastatzen dut kontu egin gabeko gauzak begiratzen. Ama hil zenetik askotan egiten dut. Nireak ez diren objektuak hartzen ditut eta iragana bilatzen diet. Kurrikuluna ezartzen diot bakoitzari. Badakit betidanik egon direla, beti ikusi ditudala.
espazio horretako osagai sinpliak ziren, baina ez diet erreparatu. Astebetean ez naiz dena karakatzeko gai izan eta lantzean behin, atsedena hartu behar izaten dut, nekatzen naizelako edota bihotza irauli egiten zaidalako bat batean. Azkenak komunean gertatu zait. Buruko eskuila zahar bat hartu eta nireak ez ziren ile luzeak bertan korapilaturik ikusi ditudanean. Kostatu zait kentzea eta eskuan nituela ez nekien bota behar nituen edo nora. Distantzia. Poema Roberto Juarrozena da. Distantziek ez dute gauez eta egunez berdin neurtzen. Batzuetan gauari itxaron behar zaio distantzia laburrago izateko, batzuetan egunari itxaron behar zaio. Beste aldetik, iluntasunak edo argiak espazio edo haren kombinazioak ehuntzen dituzte molde batean, ezen balioak alderinkatzu egiten baitira. Luzea labur bilakatzen da, laburra luze. Eta gainera, gertaera bat dago. Hau da, gauak eta egunak ez dute modu berean espazioa betetzen, ez da osorik ere. Eta ez dute berdin neurtzen, distantzia beteak, eta utzik dauden distantziak. Gauza handien artean eta gauza txikien artean dagoen distantziak, berdin neurtzen ez duen bezala. Eta deabruak errak 8, naturara itzultzea, utopia literariroa ote. Naturara itzultzea da bat, naturara joatzea, eta bueltan, zatoztenean, zer da? Zer da zuen barnean menditik etortzen itzultzen zaretenean, menditik mundura, Amuritzak idatzi zuen moduan, menditik mundura etortzen itzultzen zaretenean zer? Gasolina. Gasolina. Gasolina, zera berriz ere mendira atera bitarte, baina hor gezur pixka ere bada. Oda mendizalea, normalean etxera itzultzen da, zera dutxa beroa hartzen du, afari gozoa, bero ere bai, eta ohe bigun batean lo egiten du. Hori ere gustatzen zaigu. Eta biharamunean, 6:30 edo 6etan, goizeko 6etan, zera esnatuko da, eta lanera, eta joateko. Eta batzuetan, naiz eta lana dela eta mekaguenka ibili, berba da hori ere gustatzen zaigu. Hau da, zera, azken bataz mendira ateratzea arrun gauza urbanoa da. Zera, zergatik erakartzen gaitu mendiak, edo behintzat, nik uste dut, edo behintzat mendira ateratzen garen, ez dakit gehienak, baina behintzat jende asko. Hain zuzen ere, mendia delakoz diferentea. Mendia delakoz gure bizi errutinarekin hausteko modu bat. Zera, baina gu beti ibiliko oteginateke mendian. Hau da, ez dakit, mendira hain alai joanen ginateke bueltan dutxabero hori eta ohe bigun edo beratz hori izanen ez pagenu? Ez dakit, ez nago hain seguro. Zera, egun hauetan ari gara behin eta berriro toro aipatzen, eta toro egontzan 26 hilabetez, kasi, 2 urte pasa, egontzan Walden izeneko lakuaren inguruan bizitzen bakarraldian. Hala ere, Desobedientzia Zibila liburuaren sarrera Marcos Zapienek hau esaten du. Tororen bakarraldia idealizatu eta esageratu eginda. Azken batean, 1855 uztailaren 4etik, 1857ko iraila arte baino etzen bizi izan bertan, 26 hilabetez. Gainera, 2 egunean behin, herrira joaten zen, filosofoen bileretara, amatxok prestaturiko anoaren bila, eta txabolan, nekazariak hartzen zituen basamutilak, filosofoak, bidaiariak, esklabo ieslariak, hori bai, ez zituen
3 aulki baizik, egundo etzuen taldea eta jendetza gustuko izan. Lagunen bisita atsegin zuen, baina atseginago bisita eza. Eta Juanrari galdetu behar diot, zera munduko mendiko ibilaldi horitatik bueltan zer datorren. Eta lehengo batean hitz bat aipatzen zidan kalabroa. Zer da menditik itzultzen zadenean, Juanra? Konparazio gisa, naturara baldin bagoaz utopiaren bila, igual handik bueltan distopiara etortzen gara, ezta? Modu sinplean ezan da. Tragatu egiten zaitu berriro egunerokotasunak eta moldatu behar zara berriro. Eta Deabruak errak bederatzi, baina hau ere epailaren aginduz bertan behera geldituko da. Errak 10 ere epailaren aginduz debekaturi dago, errak 11 joko dugu. Deabruak errak 11, eta Aingeruk Juanrari, Juanrak Aingeruri labur. Iriko txoriak mendia amets? Iriko txoriak mendia amets beti. Eta mendiko txoriak iria amets? Mendiko txoriak? Iria amets? Ez. Ezako nuke ez. Iri txikia balitz edo utopikoa balitz baliteke, baina bestela ez. Desparadizua? Desparadizua. Ez da desparadizurik. Gailurra? Gailurra, bidearen azkena. Zure txanda. Eta gainera, nik bat naukan, zera galdera bat, mendia zer da gehiago, bidea la gailurra, baina... Beti, netzako beti bidea. Beti bidea. Beti bidea, bai. Zera, Ulisezen moduoko, ez da? Bai. Motxila zarra? Motxila zarra, kutxuna. Kutxuna. Zen kontakizun ederragoa, etxekotzen den otxoarena edo basatzen den txakurrarena? Basotu hobeto, ez da? Pixka eta ez zitu gabeko animali bilakatu eta barrutik eskatzen dizuna egin alizatea liberdade osoan azken egustu zoragarria dela. Ustasuna? Ustasuna zera gailurrean. Dena utxik. Osondo. Mendia zer da gehiago? Poesia edo novela? Poesia. Poesia. Eta mendi bat, zein? Mendi bat, midi. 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 Eta Deabruak errak 12. Juanra. Goizeko lauterdietan, 3. kanpamentutik 7.500 metrotik atera ginen, gailurrerantz 7 ordu gutxi gora bera. Baina gu, gaueko 12etan, 2. kanpamentutik atera ginen, beste 300 metro, 1000 metro guztira. Aldapa luzea, nekagarria, Iñaki Otxoa Diolzaren bidetik joan ginen, gailurrean jende asko, baina lagunak ia guztiak. Tartean Edurne pasaban, bere 14. sortzimeilekoa ospatzen ari zen, eta gu berarekin. Bueno, Xixapama ezen oso gogorra izan niretzat, mendia harina, gakoa topatu ezkero, baina hotza bai, oso hotza izan zen. Gero beste gau bat, gailurretik behera atera ginen tokian, eta gauean estul bortitza, goragalea ematen dizun hoietakoa, estula eta goragalea, behera egin behar da derrigor eta harin, eta jaitzieran problemak izan genituen. Baina, bueno, esa apartekoak. Oso luzea suertatzen zitzaidan jaitziera hori, eta arrazoi askoren gandik, Kamandurainoko buelta oso gogorra izan zen. Xixapagma 14etan txikiena da. Handienetan txikiena, baina txikienetan handiena.
Nik ez dakit alpinista askok gailurretara liburuak eraman ote dituzten, baina nik Xixapagmako tontorreraino Eseperako tranbia izeneko liburua eraman nuen. Eta han, Baraila eta Espainiak erabat izoztuta, liburua zabaldu nuen eta bere azken kapitulua irakurri nuen. Uste du 1914an jaio nintzela. Lukasen ariketa. Uste du 1914an jaio nintzela. Txikitan, eskolan egon nintzen eta gaztetan gerran. Baina gerra ezen egoteko leku ona, jendea bat-batean hiltzen zelako. Horregatik itzuli nintzen, arostegian hasteko. Arostegian zozegu handiagoa zegoen eta ez zen bertan inor hiltzen. Ez badala beso morro urdin batzuk. Ez zen bertan inor hiltzen. Ez badala beso morro urdin batzuk. Gero Rosarekin eskondu nintzen. Rosaren espezialitatea zen tranbietera igotzea eta sopa usaina zuen. Gero hil egin zen. Ordutik arrebarekin bizi naiz eta etxera sartu zitzaigun izaki batekin, Markosekin. Anai ere hil egin zen. Ni laster hilko naiz, baina abiso emango dut. Markosi esango dira, bihar hilko naiz, Markos. Nate gehiagin zehazte gabe ere. Eskolan oso gustora ibili nintzen. Ortografia asko ikasi genuen eskolan. Txokolatea burman hartuko nuke niko nahi. Ortografia katzez beteta dago bizitza, Lukas. Gero, liburua itxi nuen, burua makurtu, eta negar egin nuen berriz. Ez dakit ulertuko den, baina sakon egin nuen negar. Harrezkero, ez du liburua inun topatzen. Eta deabruak errak amairu. Ez toka amairu. Oliarrak kantatzen du munduan, aingeruak zeruan. Jesu Kristori ipintzen diogu gure arima eskuan. Ez da besterik gure partetik, baina zuek galderarik, edo hitzik, edo komentariorik, edo zuen mandizaletasunaz, edo liburu zaletasunaz, ezer esan nahi baduzue, txanda duzue. Ikaragarria azkena, pua. Ze potroa. Bueno, unai gelditu zen pixkat, unai lorrea gelditu zen impactaututa zea horrekin, irudi horiekin. Ba, igual kuriosudearen bat edo baduzu edo... Nik biga aldera, bueno, zera isil-isilik eta geratu zarien lez. Nik aldera bi, nik banezkan pila bat. Zera Himalaian girotutako novela beltzean, hiltzailean hor. Atxak idatzi zuen, ez da? Hitzadura bat elurretan. Hore nik uste talpetatzela. Himalaian. Himalaian. Kanpo basean. Nor da hiltzailea? Nor da hiltzailea? Espedizioko jefea, seguro. Espedizio jefeak, ez da? Oain adibidez Poloniarra joan dira Kabira, eta hor tirabirak egon dira Deniz Urruzko eta Wilizkiren artean. Eta Wilizkik esan dio ospa iteko hortik. Eta kasi eskutara heldu ziren, ez da? Polako guztiak Denizen kontra zeuden. Hor pelikula bat egin litek eta novelaren bat ere. Ze igual Deniz agertuko zen pitzadura batean berriro hilda. Eta gero, xarre hona indiak barkan azala mendia da, gure territorio libre bakarra. Bueno, iretzat bai. Hor behintzat, bitu nik sentitu dudan askatasun sensaziorik inoizkorik sentitu ez dudana edo borobilena, handiena, zirraragarriena, goratzen dut izan zela Txo Oyun, nire lehenengo 8.000-akoan.
Egun horretan tontorreratera egin naiz Juanito Iarzabal, gero izitzaigun australiar lagun batekin, eta nerekin askotan etortzen dan katalan lagunarekin, Jaume Gibernaurekin. Bueno, oso fuerten enbilen eta bakarrik iritsi nintzen puntara. Egon nintzen ordu bete terdi bakarrik, puntan, esaten zuten hor 25 grado 0 azpitik eta baina eguzkitan zeunden eta, bueno, aguantatzeko modukoa zen. Eta gore iritsi nintzenean sentitu nuen zera hori, bakea eta askatasunaren arteko ustardura bat edo, beste inon ez du sentitu. Eta hori aitortu behar dut, beste inon ez du sentitu hori. Eta beste tontor batzuetara igo naiz, eta beti igo naiz sentsazio horrekin. Ia sentituko ote dudan orain berriro zera hori, ez da? Negar asko indugu tontorrean, askotan, ez da izatik. Baina sentsazio hori bakea eta askatasunarena, hori bezalako hori behintzak gutxitan. Zergatik zera Juanraren liburua, espedizioa, mendi ororen pisua, eta SP, Xixapagma. Eta lotzen da Unai Elorriagaren liburarekin. SP-rako tranbia. Zergatik liburua Xixapagmara? Eta zergatik goian irakurri? Zergatik? Bueno, erokeria txiki bat, ez da? Hori bai, handia. Astarki. Erokeria handia. Bai, holako estupidez moduko, bai, ez da? Baina, bueno, ilusioa egiten zidan. Asko estimatzen dudan liburu bat. Nik uste dut lehenengo aldian edo 8.000-ekoi buruzko datuak eta ematen ziren liburu batean. Eta Unairi esan nion, Unai egingo dut hau. Eta beak esan zidan, ez egin, ez arriskatu zure bizitza esaten zidan, ez arriskatu zure bizitza. Baina, bueno, erokeria puntu bat atzematen nion nik horri eta esaten nuen, bueno, Xixapagma beti izan da mendi berezia niretzat eta kasu honetan ere zeatik ez, izango zen berezia. Eta oso berezia izan da, ez da? Irudi horiek ikusten ditudanean oso berezia. Eta gaina bizitzan ergelkeria, tontokeria egin behar dira. Ba, nik uste baiet. Uzo behartuta gaudela. Antxe galdera bat? Galdera ez, komentario txiki bat. Mendizaletasunak elkartzen gaitu, dudarik gabe. Baina zue daukazue, nik ez daukadara behintzat. Eta idatzi egiten duzue. Orduan, idatzi nahi duzuenari buruz. Baina tartean, orain egin duzuen bezala, mendia ere gai bezala hartu. Gusto handia da, zuek idazten duzuena irakurtzea. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Arrazoi da. Kitxo esaten dute. Kitxo. Bueno, hautxe da izan da guztia eta ezkerrik asko guztioi. Bikain elustondo. Oso ongi.